obstacles I might find, I'm hinder me in my way. Learning how to say stop. Bale, ikusi dugu, aspaldi ikusi zen espazio hau erabilpenik gabe zegoela, itxia zegoela, eta guztiz utzia, udaletxearen aldetik, eta, auzoko eragile ezberdinak bildu gara, eta erabaki genuen bere garaian berreskuratzea. Orduan, uztailaldera edo lehenengo sarrera bat egin zen, garbitu zen, txukundu zen kasa guztia, eta ikusi dugu, horren ondoren ere, udaletxeak ez duela inongo pausurik eman, ez? Orduan berriz ere, orain urrian gaude, baina ja behin betiko erabaki dugu zabalik uztea, espazio oso interesgarria delako, auzoan kriston gabezia dagoelako zentzu horretan, eta badelako espazio bat, edozinek erabiltzeko modukoa. Hitzetatik edo asmoetatik ekintzetara pasatzea erabaki dugu, udaletxearen zain egon gabe, salaketa modua ere bada, baina argi daukagu, espazioak behar direla auzoan, eta horiek berreskuratzeko bidean aspaldi hasi ginen, eta orain ere, hau beste adibidea da. Orduan, horixe izango da plaza hau, orain izena jarriko zaio. Eta gaurtik aurrera, edozinentzat irekia egongo da, eta esperantza dugu ere, udaletxeak ere, bere gain hartuko duela, egin beharreko inpurutatxoren bat ere, azkenean guk egingo dugu ere, eta ez garela berriz egongo haien zain gauzak berreskuratzeko. Orduan mezua hori da, ekintzaren bitartez, auzolaren bitartez, espazio berreskuratu eta bizitza.